no need to pray. Carry on this way, having so much play. Egun parte hartzea hitz egiten denean, ez? Daude parte hartzean inguruko ideia oso ezberdinak. Orduan, guk uste dugu parte hartzea ba zehazteko garaian ezinbestekoa dela abia puntu komun bat ezartzea. Abia puntu komun hori ezartzeko egin beharreko bi galdera nagusiak dira zergatik nahi dugun parte hartzea eta zertarako. Naiz eta horrek ba igual arriskatzea edo ekarri. Ez? Kasu hortan gure apustua garbia da. Parte hartzea zertarako? Batetik demokrazian sakontzeko, gizartea eraldatzeko, logika simetriko eta horizontalak indartzeko eta boterea berbanatzeko. Hau da, gehiengo privilegiatuetatik gutxiengo diskriminatuetarako botere fluxua errazteko. Soy María Mahmoud, tengo 23 años y vengo de la Asociación de Liga de Estudiantes y Jóvenes Saharauis en Euskadi. Entonces, nosotros lo que hacemos es luchar por nuestra causa, que es la independencia del pueblo saharaui, y por supuesto unificar a todas las juventudes que hay en España y en este caso en Euskadi, para que luchemos todos conjuntamente por la misma causa. Desde el Ayuntamiento de Vitoria lo que vemos es que es vital la participación de los jóvenes en las políticas que se deseen hacer hacia ellos, que también es difícil convencer a los políticos de que esta participación es muy importante y que muchas veces cuando pedimos a los jóvenes que participen tenemos la respuesta de líderes de asociaciones que han dejado de ser jóvenes hace algún tiempo. Con lo cual, la dificultad es convencernos socialmente que realmente tenemos que tener a los jóvenes al lado para acertar en las políticas de juventud, porque si no estaremos haciendo políticas de adultos para pensando en lo que los jóvenes piensan que tiene que ser, pero no serán realmente juveniles. Tenemos que buscar nuevas formas de incorporar a jóvenes en procesos participativos constantes. Nik uste dut gaur egun gazteok ez dugula benetan parte hartzen instituzioetan, alde batetik ez, ba, gazteok sentitzen ditugulako arrotzak edo ez, ba, kristona mil legia sortarazi dugulako instituzio eta gazteon artean, eta beste alde batetik ba, instituzioek be ez dutelako inolako ez dakit zean esan, inolako gogorik edo intentziorik ba, benetan gazteon parte hartzea bideratzeko. Hala ere nik uste dut gazteon parte hartzea ez litzatekeela etorri behar instituzioetatik egiten den eskaintza baten ondorioz, baizik eta gure autoantolakuntzaren bitartez, abeska gazteok izatea kapasak, ez, ba, kolektibitate horretatik, ba, gure indarmeketak eta horrek albidetu, eta benetan eragin oza, instituzioetan ematen diren politika publikoetan. Nik uste dut gaur egun bauzela gazte elkartu asko, mugitzen dianak, proposamenak dituenak, da ideiak aurrera eramateko indarra dakenak, biltzen dianak. Baina badauz beste asko, adibidez, elkarteren baten barruan ez dauzen gaztiak, ni esaterako, eta ez dakagunak, ez dakit iniziatibarik hori itzeko. Ba, gara gutxi batzuk, ba, saltzeatzen da sartzen garanak mobida, olako mobidetan, baina izatez, ez dut ikusten mugimendu askorik adibidez nire klasian. Esango neban, proposamen moduan, esango nien olako topaketa itzaldi eta guztietara etortzeko, ez dakit, behintzat probatzeko. Gustatzen ez jakonari, ba, ez jarraitzia, baina behintzat, euren iritzia edo zerbait esateko baldin badake behintzat etortzia. Eta, ez dakit, zeo zer lortu aldala uste dut. We came rewind.